Gagile eta aberatsa dalako. Nik bi hiru gauze ustet ez dala isilikoteko garaie, itzeinik berdala, eta bakoitzak dakitena dauken informazio plazara inberdeula. Zentzu hortan, festak falta zaizkigu, festak debeka izkigute, eta nik uste gainea ez dizkigutela bueltauko geuk martxan jartzez ditugun bitartien. Herri ekimenez Maria Rosa zailau da, debeka dizkiobe, eta berriz nik uste hola izen berkola. Gora behire otegea, txupinazu noiz botako, baina nik uste dela gora behire otik laga eta betik laninazteko, beti gora, festak beste gauz guzpile bezala, berreskuratzen azteko garaie. Hori festai da okei honez. Txertuei buruz, baita iritzile ematen hasita, txertuek hartu izen ditugu beti mediko batek aholkauta, mediko batek ikusita, aztertuta, informauta, eta pentsatzen badeu, preskribiuta, idatzita, beste osoak medikamento hartu izan dugu bezala, baina, karo, hain ez da olakoi. Ordu, libregea bakoitze, baina gogoratu, bai geuk eta bai uniei eman dizkiegun txertuek, izen diela beti mediko batek ikusi, aztertu eta aholkauta. Nahi oso, zagit, arriskutzu irutizat, guztiotatik pasau gabe, pilatzi txertoietan. Bestalde, PCR-ei da okionez, hemen zerbait esan da. Azteuntako eta horreko informazio da, estatu batuetatik datorre, CDC esaten nahi da, oaingo PCR hauek ez dituztela bereizten gripie eta COVID-a. Eta test berri bat egiten hasi beharko ala, bereizteko gripie eta COVID-a. Horrek esan nahi du, oinarte, kontabilizau diela gripe guztile COVID bezala. Alegile, datu guztile duela, erabat puztuta. Oain egunero aigea ikusten, eozer mediotan, ez dakizema positibo, baina, karo, ze aigea, zer da positibo hori? Aparte, PCR-iek azmauzitunak esan zuen bezala, ez dula balio ontako aigea, baina gripik eta danak, koltza berdinin zartu, eta COVID bezala kontabilizatzen. Eta horren arabera, hainbat erabaki hartzen. Horrepeak esateu, dena nola puztuta eta zerren gainien eraikita da hon. Maskarillan ingurun, hainbat azterketa daude esate benak, maskarillak ez dula balio. Ez norbait kutsatzeko ordun, ez norbea babesteko ordun, virusan aurri, maskarilla batek ez dula ezertako balio. Azterketak daude. Azterketa zientifikuek publikauta daude. Alderantziz, ez da inongo azterketa zientifikoik esate duna virus baten aurrien maskarilla bat efizienti dani. Ez da hor. Eta hori jarraitzik dute hemen kartelak ipintzen, kalien, udaletxien, horri buruz. Ez dauke ez buruik eta ez hankai. Ez da osasuntzue guretzako maskarillak ibiltzia. Bien, eta bukatzeko, bai nahiko nukela, independentean ingurun bi hiru hitz, ze sumatzen kalien, ez da informazioek, independenteak geldiu dala, momentu batien, eta zergatik egeta, ez dela nola baita saldu. Azpitien gaude, herri euskaldun bat, eta nik uste, independentea bai irakurria izan dela, herri hontan, eta baita ere, elikatua hemengo, dozen erdi gora autore. Azteko independentea sortu zen, koiuntura batien, non ohiko euskal komunikabidek ez zuten informatzen ofiziala etzan informazioek ez zuten ematen. Eta ez da ere, iritzia plazara nahi genuen hori, ez zuten lekurik egiten. Orduan, testu inguru hortan, sortu genuen independentea. Hor, ibilia lanien, auzolanien, hainbat autore, musutu, eta egunero argitaratuz iritzi artikulu bat, beste eredu bateko komunikabide batekin, non iritzi artikuluek lehengo planuen jartzen ziena. Eta aritu geha, ia 7 hilabetez egunero artikuluk argitaratzen,
berreun artikulutik gora. Puntu bati, iritsigean punturaino lana da, eta lan hori eiteko, jende preste onda momentu batean, eta iritsigean horraino. Momentuz, ez da artikulu berri ateatzen, daudenak hor daude. Baina baita esan behar da, bide hortan, izan gehala, akosau bati bat ekote, independentea sortuzun autore hau, izan dela akosaute sare sozialetan, ziberbullying bat azaldula, eta momentuan iritsi dela, non esan dugu, hau guztia argitu behar da, salau behar da, ze aparte, guk haitu behar lan bat egiten, beste komunikabidek egin nahi izan ez dutena, musutu eta gainea ez gaude akoso bat sufritzen jarraitzeko. Hori, salau eta argitukoa, eta gero, bardin eta pendien laneako juntatzen magia lehen bezala ise, garritzen martxakatekoa. Hoize, piskat, argitu nahi dut, eta besteik ez, eskertu, hitza eman izana, nahi de, eta animo, ekarren berri izango dugu, aurrean zine.